Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera, zer esango dizuegu, bilakatu dezagula asteazken hau ospakizunen egunean. Badakizu asteazkenetan musika izaten dugula izpide. Doinuetatik aratago tartean abesti kuttunen zerrenda osatzeko eskatzen diogu gonbidatuei, elkarrizketa akustikoetan kontzertu txikiak eskaintzen dizkigute musikariek. Beraz, eman dezaiogun hasiera saioari abesti batekin. Duela 10 urte, 2014ko azaroan, Berritxarrak taldeak denborada poligrafo bakarra diskoa argitaratu zuen. Guztira 3 diskoz eta 20 abestiz osatua, kantu bat taldearen urte bakoitzeko. 20. ospatzeko lan hirukoitzau 3 txandatan eta 3 ekoizle ezberdinekin grabatu zuten. Ross Robinson, martxoan, Kalifornian, Ricky Faulkner, uztailean, Madrilen, eta Bill Stevenson, irailean, Coloradon. Diskoaren bira honetan bitxikeria ugari gertatu ziren. Aragoiko Pepek 2015ko irailaren 25ean, Zaragozan ospatzekoa zen OTANen eta honen maniobra militarren aurkako kantaldian, Berritxarrakek kantatzea debekatu zuen eta taldekideak Aragoien pertsona non gratatzat hartzea eskatu zuen. Eta bira honetan jo zuten Nantesen pertsona bakarraren aurrean, historikoa. Lan honekin Premios Fest sariketan Espainiar estatuko zuzenekorik onenaren saria lortu zuten. Euskarazko diskorik onena musika independientearen Mine sarietan eta zerbait asmatuko dugu abestiarekin bideoklip onenari saria Kaostika zine jaialdian. Ikasteko presa daukateta artisauaren marmolezko egonarria kalera baino lehen guztion antzera eguneko maskara aukeratzen distortsuari txasita barneko galderei entzun gorre egiteko edoriek denak behingoz kolpe bakarrez erantzuteko Basariak aipatu dituenez Julenek, ari horri tiraka jarraituko dut, badakizue, ez da dila aria eten. Baduntz! Txiste ez da? Tukutum. Michelin gidak bere 2025erako sariak iragarri zituen atzo gauen. Michelin izarre kalitate goreneko jatetxeak saritzen dituzte. 1920ko hamarkadaren amaieran jaio zen proiektua eta pixkanaka garatzen joan ziren 1930ko hamarkadaren hasierar arte. Definizioak 1936an sartu ziren eta gaur egun horrelaxe jarraitzen dute. Adibidez, Michelin izar bat kalitate goreneko osagaiak erabiliz, jaki ezberdinak eta maila altu konstantean prestatzen dituzten jatetxei ematen zaie. Menperatzeko premia burruka hortan bizi da eta hori du bere egia ekin ta ekin bilatzen ditu. Eta gurean baditugu horrelakoak. Atzo sarituen artean daude Donostiako Ibai, Paulo Airaudo sukaldariak gidatutako zuzendaritza berriak egin duen lanagatik. Izan ere, sukaldariak jatetxaren funtsa errespetatzen jakindu eta bultzada berritu bat eman dio. Bestalde, hemen Tolosan eta oso lagun ditugun Gorka Rico eta Javier Rivero sukaldarien ama jatetxea sarito dute baserritako tokiko sukaldaritzan duen ikuspegiagatik. Arzakek, Martin Berasategik, Akelarrek eta Zurmendik 3 izarrei utzi diete eta Donostiako Ameliak eta Errenteriako Mugaritzek ere zituzten biak mantendu dituzte. I felt it from the first embrace I shared with you.
dreams may finally come true. City of stars, just one thing everybody wants. Ziur ospakizunetan ibiliko direla sukaldari hauek guztiak. Jose Ramon Bengoetxea bezalaxe, bera izango da Euskal Herriko Unibertsitateko errektore berria, botoen 164 lortuta. Parte hartzeak gora egin du unibertsitateko sektore guztietan, eta hautesontsietara deitutako 50.500 eta 80.000 pertsonetatik, 11.000 eta 81 eman dute botoa. 16 urtean lehen aldiz, bi hautagai, Eba Ferreira egungo errektorea eta Jose Ramon Bengoetxea zuzenbidearen filosofiaren katedraduna izan dira leian. Hauteskunde kanpainak hautsak hartu ditu eta dimisio bat ere izan da tartean. Guillermo Kindos, Ferreiraren bigarrenak, kargua utzi zuen sare sozialetan Bengoetxearen kontra botatako ireinak zirela eta. Ez dut osorik hartu baten parabola, erderaz mintzo baitzen berak jakin nola, gure herri maiteaz zuela asola, hau bere gain beharra bertzen mendagola, gora Euskal Herria frantsesez ziola. Bertze aldartu zen euskera garbian, gure hizkuntza ez da galduko agian. Espero dugu errektore berriak euskararen aldeko apostua egiten jarraitzea. Entzun hau, gaurko egun ez duela 240 urte euskaraz hitz egitea debekatu zuten Aiako eskolan eta eraztunaren zigorra gomendatu zuten. Euskararik etzekien irakasleak euskaraz hitz egiten zuenari eraztuna ematen zion. Askok ez egiten gaztelaniaz. Eta honen ardura zen bere hizkuntzan hitz egiten entzuten zuen lagunari pasatzea ez bazuen zigortua izan nahi. Astearen amaieran eraztuna zeukan aurra zigortzen zuten, askotan fisikoki. Entzun, beste debeku hau. Duela 186 urtekoa. 1828ko azaroaren 27an txapela erabiltzea debekatu zuen Baldomero Esparterok. Lehen guda karlista betean, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako armada liberalaren buruak. Logroñon argitaratu zuen bandoan, gainera txapela jantzita harrapatzen zutena gogor zigortuko zutela adierazten zuen. Ezari nitian, bena paper beltz, unen aitzinian, ihintzanen iso, nigarra, begia, Bestelako zigorrak berriagoak dira, gaurko egunez duela 15 urte Nafarroako Foru Erkidegoko gobernuak uko egin zion euskarazko hedabidei diru laguntzak emateari. Nik euskaraz jardun zuen kazetari bat aipatu nahi dizuet. 1913ko azaroaren 27an jaio baitzen Inazio Eizmendi Manterola Basarri. Bertsolaria, kazetaria eta euskal idazlea izan zen. 20. mendeko bertsolaritzaren ordezkari nagusienetako bat kontsideratuta dago. Basarri uztapiderekin batera, gerra aurreko eta frankismo bukerako bertsolaritzaren arteko zubia izan zen. Horrez gain bertsolaritzaren lehenengotako teorikoa ere izan zen, bertsolaritza antzokietan txertatu zuena eta lanbideari nolabaiteko estatusa eman ziona. Aresti, kaixo Basarri, onan ere pentsamentuen berri, zuk idatzi berri duzu eta bersolaria dela poeta, ba ez horixe, argi utzi nahi dizut orain dixe, euskal poeta. Aize. Zer? Astebete barru? Durangora bidean egongo gara. Azokan gure estudioa eraikitzeko. Orduritzen hasia nahi? Goiuri, txoin lasai, astebete falta eta beraz, gaurkoak. Ados. Venga, Josune Belez de Mendizabal proposamen ero batekin dator. Printzipal antzokiaren besaulkia etxean izan nahi. Aizu banik agian bai, Gero galdetuko diogu nola lortu. Doinuetatik aratago tartean, Xalbat Altzugarai elkarrizketatu du Gartxotun zeinek. Eta Jon Basau. Xalbat, enziklopedia bezala. Xalbat da enziklopedia. Ezagutzen. Nik sufritu du txistea, bai. Vale. Eta Jon Basagurenek kontzertutxo eskainiko digu. Txistea zen Xabat beharren Xalbat esan duzu. Xalbat da. Xalbat da, orduan Bai. gidoian arraro idatzi da. Entziklopediak edo entziklopediak gabe, gaur Xabat Altzugarai, Jon Basaguren, Josune Belez de Mendizabal, eta bestelakoak izango ditugu gurekin.
Azaroak 27 ditu gaur eta asteazkena da. Ez pasa. Ez pasa, zu pasatzen ari zara, eta ez pasa. Jule Goiko Etxarro egozegunon. Itzi gabe geratu naiz. Eluia. Luixet doa goiza Julen entzat. Goiuri zeizarandi egunon. Egunon. Izketan ari zaizuen Iñigo Asensio Elurbide gaur entziklopediak ez ditugu gurean, baina akaso buru gainean kolperen matartzeko beharko genukeen. Azaroak 27 esan dugu, goizak 10:06 minutu gaur bigarren kafeak amaitzen ezten 860ko zerrenda horretan jarraitzen du, baina amaitze hartako 869. Lar luz ari da egiten, 860 garrena. Entzuleok mizketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide, ez da zer egin jende honekin jarraitu saio egiten, edo ta kafea hartzera joan. Bigarrena izan dadila, hemen, naiz irratian zaretelako, bigarren kafean ongi etorri! T'he deixat en el portal una soga i un punyal. Ja tens a les teves mans tot el poder per fer-me mal. Bai, burua jontzaiten hori egitera. Konturatu gara. Buru bakaldu ba. Hemen Clara Pella eta Ferran Palauren arteko El Tal kantu hau entzuten ari ginela. Ba, entzuleok, martxan jarriko garela, bai, kantua pixatula, zera, beste espazio batera naman gaitu. Egunon, gure herri maitea dio dita Brokosek, mentxe gorkak, egunon, ere maite duta da, kultura badatorrela, Benito Lertxundi, diska berriarekin, postal kolekzionistak, Izaro, Aiert Alberdi, Aiert Alberdi laister gurean izateko kudegetetan gara, gorka. Korrontzi liburu tabar, astebete barru, ni ere Durangon, ze urduri, non, ui, naon, ui, kotxez. Gorka. Ez tezu lertu, a ber, astebete barru Durangon, ze urduri naon, kotxea utzi, akreditazioa hartu. Nik ere zutu lertu, Boa, gorka, eske zazpimezutan darandu duzu. Da, ze urduri naon, ui, kotxea utzi, akreditazioa hartu, dantza tope. Zingo genuken, gorkaren, zera, itzultzaia gabe. Ba, bai, gure gati balitz, hor izango litzateke... Ez dutelako... Ez daukagolako behar beste adimenik, ez da? Hoxe, esan nahi nun. Zuk esateo beda, zuk esateo baino. Vale, beraz, eskerrik asko. Desagertu nintzela, Oiuri. Bai, Nola desagertu nintzela? Zaitugu ikusten. Ez dugu bidali, ikusten dagoenaren zat ez dugu zentsurarik. Ez. Garbi, gauza garbi, badazpada ere. Tira, maite duten tartearekin abiatuko dugu, gaur ere, bigarren kafea, 869 garren, ez? Luze doa, 869 garren, amarka da luze doa, Baina, hogeiko urteak edo, ez? Nola izan zen, depresio handia, eta horiek ere luze izango ziren, guezkinen oraindik mundu honetan. Baina, bai, haiek baino luzeagoak aso. Baina, zein da zure maite dut, Julen? Ba, maite dut hemen entziklopedian inguruan atera diren txisteak, azteko, hori da nire maite dutetako bat. Eta bestea da, ea nola saltzen dudan, maite dut, ba, egun txar bat izan duen lagun edo pertsona bati, ba, txiste bat edo bromatxo bat egiten diozunen eta konturatzen zarenean benetan funtzionatu duela eta balio izan diola. Ez egunari buelta emateko, baina ez dakit zuei gertatzen zaizuen, baina jendearen erreakzioetan somatzen duzu, noiz egin dion helburu zuen eragin hori, noiz eragin duen ez, ba, barre egitea edo triste zegoenen alaia egotea.
Eta atzo gertatu zitzaidan lagun batekin hizketan eta esan zidan, aste hasiera gogorra, eta ez da zer, eta baki zer, eta bata. Txistetxo batekin nion horrela egoerak testuingura zegoen testuinguru hori aprobetxatuz, eta konturatzen zara, bera aurpegian izaten duen erreakzioarekin, eta barre nola egiten duen ikusita, funtzionatzen diola, eta begira ez da beste munduko ezer, baina gauza polita da, konturatzen zarenean, egun txar bat izaten ari den pertsona bati, zuk esandako zerbaitek, momentua bintzat, alaitu diola. Oso polita. Eta egia da, horrela dela, beraz, gorazu, hori lortzeagatik ere. M'encanta que et queixis del mal temps, que trista, que et poses per moments. Jo sento, avui estic content. Eta zure maite dut azin dago, Juri? Maite dut eza daukan. Bai, sentitzen dut. Kontua da, zain nagoela eskatu ditut lentillak. Batzutan betaurreko egin ibiltzen naiz, eta beste batzuetan lentillekin. Eta txiste bat egin behar duzu. Ez, bururatu ze. Bai, niri, bai. Bai, lentillak zai egotea normala dela, ez? Que havia incandescent. Markatu. Bueno, eskatu ditut, eta zainago, ez? Beti nire optikan eskatzen ditut, eta mezu bat bidaltzen didate, SMS bat, esateko, iritsi dira, zure lentiek etorri eta jaso mesedez. Eta zainago, ea mezu hori noiz jasoko, eta oraintxe bertan, ikusi dut, nire betaurreko dendako mezu bat jaso dudala, mugikorren, eta esan dut, ai, ze ondo horrela gaur joango naiz jasotzera, Durangoko azokarako lentillak edukiko ditut, berriak, auta beste, eta hartu dut, eta zen Black Fridayeko beheraldien esames mezu bat. Eta etzen Goiuri zatoz zure lentien bila, eta horien ere maite duteza, ze 30-40 segunduz segulako poza sentitu dut, eta horrelaxe, urrengo segunduan joan da, nire poza pikutara, eta hori askotan gertatu daiteke, modu askotara, eta hori xe da, ere maite duteza. Baina caigut des de tan amunt, ho reconeixo. Banik badute, maite dute bikoitza, antzekoa da, maite ditut, eduritzait oso garantzitsuak direla, fixerrak. Zerak? Fixerrak. Fixerra izan daiteke, ordezko hortzak jarri badizkizue, pegamento hori, baina ez fixerra ikusentzunezkoan, da normalean zure esparru geografikotik kanpo grabatzen duzunean, inguru horretara egokituko zaitun, exterior edo grabatzeko lekuak edo erakutsiko dizkizun, inguruko hizkuntzarekin edo lagunduko dizun, bertako idiosinkrasia ulertzen lagunduko dizun, jende hori, ez? Fixerra, fikzioan, dokumentalean, telebistan, normalen figura ezberdin xamarra da, baina oinarri-oinarrian da zure, ez dakit, aingeru guardakoa, zaudenean izan Etiopian, Australian, edo munduko edo zintxokotan, inguru hori ezagutzen duena. Iluna barba grabatu nahi dut behar duelako, da beste hemen iluna barrik politena hemen gertatzen da. Baina mendik ezin dugu junze karretera hori peligrosoa da, ez da gize gertatzen delago, eta beste lekuntari joango gara. Nahi dut elkarrizketatu ez dakin hor, eta nik hitz egingo dut lagun batekin honen bidez egingo dugu, ez? Edo zintokitan behar da horrelako laguntza bat. Eta nik aurten urtearen amaieran, Kolombian eta Panamaren artean dagoen Dariengo jana zeharkatu, edo ez da oso garbi zein den oraindik rodaje plana, nahi dut, krisi migratorioaren inguruko dokumental bat grabatzen jarraitzeko, uste dut, hau inoiz entzulekin komentatu nuela, aurreko ekainean ere, maiatzean edo, Mexiko inguruan ibili nintzela, migrazio giroan, trenetan, La Bestia eta bestelakoekin. Eta fixerrak zoragarrik dira, batez ere zoragarria da niretzat edo maite dut bizitzan zehar egin duzun atzerriko lagun sare hori, ez? Ze hasten zara pentsatzen eta Kolombiara noa, eta zein ezagutzen dut Kolombian, lagun honen, beste lagun honek, aurkeztu zidan, auta beste honekin egon naiz.
Eta sare hori pixka bat astintzen duzu momentuan, nola zabaltzen den olako abegitasun espazio oso eder bat, hiri horren, herri horren hiriburura joateko, ez da, Bogotan aritzeko, eta baita, handiko oso urrun, mendigiroan edo baso giroan, oian giroan, egon nahi duzunean, ez? Eta antxenik badut lagun bat, Medicos Sin Fronterasekin lan egiten duena, kontaktatuko zaituena, beste pertsonanekin, honek egindu azken bidaia National Geographikekin oian hori zeharkatzeko, oso konfiantzazko tipoa da, esaiozun ere parte zidazten diozula, eta azten zara harremanetan jartzen, eta abegitasun hori nolabait trasladatzen da kontaktu batetik bestera. Ez? Zuk ezagutu duzu Mariana Lauraren bidez, eta Marianaren bitartez ezagutu duzu Tito, eta oso polita iruditzen zait, batez ere, leku arriskutsu batera zoazenean, eta badakizunean gauzak ezin dituzula ala moduz egin, edo harinkeria zartu, sare horrek batean nola sortzen duen babes espazio bat, babes inguru bat, eta bukatzen zaitu jartzen harremanetan handagoen fixer onenarekin, edo bintzat konfiantzazkoenarekin, eta nola pertsona horrek berak ikusten duzun, benetan ofizioa bat duela, badakila zertaz ari den, eta atzo gauean ordu aldaketa baliatuta, ohera joan aurretik egon nintzen kudeaketa hauek egiten, eta egia esan, lasaitasun handi hartu nuen, jakitean, pertsona honek garbitz egiten zuela. Arriskuak hauek dira, ez dira gehiago, ez dira gutxiago. Hau horrela egin dezakegu, hau horrela, beste hau, baina jakin hau eta beste, kostu hauek ditu, kartel bati ordaindu beharko diozu, han sartu alizateko eta lan egin alizateko, horrek segurtasuna ematen du, naiz eta kartel bat izan, beste aldean ez dago kartelik, eta horrek nolabait dena zalantzatiago egiten du. Gauza hauek, eta egia esan, arrisku giro hori irudikatuta ere, lotara oso lasai joan nintzen jakinda, egin beharren zati bat eginda zegoela, ez? Sare horrek nonbait kokatu zintuela zure azken interlokutore horrekin, eta lortze hitzen nuela, gero bideodeiak eta egin barko ditut berarekin, eta ezagutu, eta baina, bideo horrek alako pakea eman dit, eta hori da nire maite duta. Eta hau esan da. Fixernet, deitu dezaioek egu? Burbulia dune daria bezala. Txiste bikoitza. Josune Belez de Mendizabal Fernández de Garaialde, zatoz, hau nolabait konpontzera eta jutzera geixtela mesedez. Egunon. Egunon, ni oso gustora nago zuek entzuten, eta Julen atope da bilela ikusita, nire barrea eragin diazu, Julen, nolan gustatzen zain eri. Horregatik ere besteak beste egite dut humore absurdoa, eta honekin ez dut esan nahi nik barkai ezadazu, zu absurdoa zain, ez da zure humorea ere, ez? Baina oso gustora entzute ditut Nikolakoak. Humore absurdo zalea porrokatu aniz. Juhu! Beste bat alderako, oso ondo. Bueno, nire maite dut botako izuet azkar baten, gaur oso goizatean naiz etxetik, batek pentsatuko du eska, eta besteok egiten dugu, nire ordutegia batez ere arratsalde parterare luzatzen da askotan, orduan gaur oso goizatean naiz, izugarrizko hotza zegoen, orain begiratu dut zenbat gradu ditugun Gasteizen, 4, pentsa duela 2 ordu eta erdi, egongo zen bat, zen minimoa horrela markatzen du, mobilian behintzat. Gaur gure topea izango deia 14 gradu, eta minimoa bat orduan atean naiz, izoztuta, pirritx porrotzen modura bueltatu naiz etxera sudurra gorri-gorri, Rudolf ere hortartean daukat nik, nire zen horretan, eta orain hemen etxean nagoela, berotasun hori nabaritu dudala. Ez da etxea bero dagoenik, baizik eta aldea dagoela, sartzen zarenean, ja negu gorritik barrura, ez? Orduan, momentutxo hori maite dut. Hori, trantsizio hori, hotzetik berora egiten duzun saltu hori, gero hemendik ordu erdira konturatuko naiz, seguruenik berogailua jarri beharko dudala, piztu beharko dudala, ze ja temperatura estandar batean sartuko da nire gorputza, eta nire termostatua normalean nahiko behan egoten da. Baina momentutxo hori, kanpotik barrura sartzerakoan, epel dagoen giro horretan murgiltzea hori dut gustoko. Uste dute hemen gehi bat, denok bat egiten dugula zure maite dutarekin, eta elkar banatzen dugula hori. Aizu, hemen guk goxotasuna eskartzen dugu, batez ere eskartuko dugu argitzea, Josune, gaur bidali diguzun lerroburu jaipiano hori. Ze bidali dizu, eta ni biltzen naiz toaletxe, eta gero askotan, orain agerian utziko nauzue, zer bidali dizuet? Ea nahi dugun besaulki bat?
Horrela planteatu nuen, Jo, batzutan gertatzen zait, zelan da gizon hau, Homer Simpson bezala, ez? Pentsatzen ditu ala gauzak, baina ez dakit pentsatu dituan bakarrik, edo gero egin ere. Eta horri bili nintzen nola pasa zuei gaiak, eta ipini beharrean gaia pa da, titular batean, bitu, azkenean antza galdera moduan bidel nizuen. Orduan ze galdetu nizuen? Aber, ea nahi dugun besaulki bat, antzokiko besaulki bat. Eta, klaro, gu proposamen bezala ulertu dugu, eta hemen burrukan ari gara, ze denok nahi dugu. Bai, baina jakin duzue zergatik. Ez, eta ez dakigu aukera erreal baten. Hori da. Bada aukera erreal bat. Izan ere, dakizuen bezala, printzipal antzokia obretan da, eta obra hoien baitan, dauden 900 lokalidade zeuden, lehen ez dakit guztiak, ateako diren, baina aulki hoiek, besaulki hoiek oso mota ezberdinekoa dira, ze bakizue pixkat gaileneroan daudenak txikiagoa direla, platean daudena pixkat zabalagoak eta igual akaso besoak jartzeko ere badukate, hoie guztiak, larun bat honetan, izango dira salgai, Judimendi auzoan, dagoen reziklarte edo, olako izena daukan birziklatzeko gune batean, eta jarriko dira salgai 20-30 euro bitartean, eta diru hori bidaliko zaie, danaren ondorioz, kaltetuak izan diren Valentziarrei, ez da. Orduan, printzipal antzokiko besaulki bat nahi bauzue etxean izan, etorri barko duzue Gasteiza. Nik asmoa badaukat, horri bili ginen, hor titiriteroek komentatzen eta eta ze hartuko duzu eta ez. Eta ni ilusia egiten dit, dira deskribatuko dizkizuet, dira olako, orain ez aitetarako gaztelaniaz, baina niz nazioarteko pertsona izango banitz bezala, Velvet, zelan da? Belusa, ez? Belusezko terciopelo? Hoixe, terciopelozkoa dira granate kolorekoak, eta ez dakit oso ondo zenbat urte dituzten. Esango nuke, 108 posible da, ez dakit. Ze egia da, printzipal antzokiak duela 8 urte, 100 bete zituela, baina ez dakit hoiek originalak diren. Bai dira oso klasikoak, oso txikiak ere badira. Orain berriztuko duten antzokian, egingo dituzte zabalagoak, eta hoiek ere, klaro, zer egingo dute, lekuak endu baino, lokalidadeak murriztuko dira obren ondorioz. Orain esan dizuedan bezala, uste dut 900 inguru daudela, eserleku, gutxiago izango dira, ez dakiz 700 bat edo, kasi asko, jaitsiko da. Baina, holako besaulkirik nahi baduzue, etorri barko duzuela, 20-30 euro, ni ilusio egiten dit, 100. urte hurrenean, antzeslan txiki bat ere prestatu nuen Gontza Luriberekin batera, printzipal antzokian, eta gure sinopsia zien 2 langile, garai horretako 2 langile, 100 urte atzera egin behar dugu, ari zela tramoista bat eta dantzari bat hor lanean, eta elektrokutatu egin zirela, eta fantasma mamu moduan gehatu zirela hor bizitzen printzipal antzokian. Olako mikro bat sortu genuen, eta ez dakit, orain, pues ez dakit, hortxe daude aulki hoiek, tamaino ezberdinetakoa dira, eta goizeko 10etan irikitzen dute larun batean puntu hau. Uste duzu hilarak egongo direla? Ni 10etan goiure ez nazjongo, larun bata izanik, ez nazjongo. Orduan gehatzen baldin badia, ez dakit 900 hoiek aterako diren danak merkatura, baina, nere patua, nere sinua izango da, ara juten baldin bana izan 12etan, ordu batak aldera, eta oraindik baten bat baldin badago, jasoko dut, baina, daukat kuriositate bera. Ea hilararik sortuko den hau hartzeko. Ez dakizen olako... Noiz da barkatu? Azaroaren 30, larun bat honetan. Larun bat honetan. Eta nire kuriositatea da, batetik, albiste hau ailegatu da, kultura albistea da. Horrerenik testatu egiten dut, zenolako interesa daukan kulturak gure hirian, gure ingurunean, ez? Batzutan egunkari bat hartzen dugunean, edo inkluso irratian entzun, hasierako albisteak beti dira politikarekin edo nazioartearekin igual erlazionatutakoak, kirolak ostean eta gero kultura dator, eso. Akaso, orduan, ez dakit, honen oihartzun hori hilaran islatuko den, larun batean jende asko gertuko den, ez dakit. Kontatuko dizuet.
kontua da, agian, bai joan behar duzula goizeko 10etan, Josune? Ze ba? Ze ikusten ari naiz, udalak hiriko kultur kolektiboen esku jarri ditula lehenengo besaulki hoiek, orduan, batzuk ja erreserbatuta daude, eta kultur kolektibo hoiei eskainetzeizkien gutxi batzuk herritarrentzat utzi dituzte. Orduan, gutxi batzuk izango dira. Herritarrentzat eskuragarri daudenak, eta orduan, ez du jartzen zenbat diren, baino bai, agian hilara egin beharko da, aizu. Jolin, eske, a ber, larun batean ere ez dut goiz esnatu nahi. Baina, bueno, hor ipini beharko dut, hor balantzan, aber zer nahi dudan. Nahiago izango dutolako altxor berezia gorde betirako, eta nere bilobei kontatu baizea bilobak. Horretarako aurretikan izan berrituzu eta zer. Olako zerbait esan, edo, ez dakit. Bueno, ikusiko dut, aber zen olako energiarekin nabilen. Ze ostiralean boloa daukagu murgian, orduan, hortxe, aurkia. Eguraldiak ere baldintzatuko du, Josune, esan nahi dute, gaur bezalako sekulako hotza egiten baldin badu goizeko lehen ordu buelta horretan, akaso 10etarako, ez, jendeak ere egingo du plana, eguardirako eguzki pixka bat ateratzen den, eta behintzat han egoteko ere, hilara apur bat egin behar bada ere, eguzkiaren goxotasunean egoteko, beraz, baza hori ere jokatu bezakezu, hau handi egiten duen, eta jendea eguardirako mugitzen du. Nei egia esan tentazioa sartzen ari zait, nik nahi nuke, besaulki horitako bat, baina Gasteizaino jun, eta dut oso garbi ikusten. Uste dut, udalera deitu behar dugula, ze gaina herritarrak aipatzen du, eta ez dakit den Gasteizarra izan behar duzu eskuratzeko. Gogoan dut, duela urte batzuk Kontxako barandillaren zati bat ere, uste dut, zozketa edo salgai edo jarri zutela, baino Donostiarra izan behar zenuen, bai ala bai izena... Apur bat Donostiarra ere behar du, hori etxera eraman izateko, barandilla zati bat etxera eramateko. Aizu, politia zen, ez dakit, oean kabezero modura edo horrela jartzeko eta politia da. Tira, Donostiarra izan behar zenuen, bai ala bai, eta hemen ez dakit, udaletxera dituko, Gasteizko udalera dituko dugu, galdetzeko Gasteiztar peto-betoak izan behar dugun besaulki horitako bat eskuratzeko. Ikusten ari naiz, zein den zuen ideia, Goiuri, Inigo, esan zue, klaro, eske Gasteiztar petua izan behar bada, eta oso urrun gauden ez ere bai, aitzakiak zer eta enkargatzeko niri, eta zen nahi zuen, ni bueltatzea etxea lau aulkiekin, holan, venga. Gu batekin konformatzen gara. Bakarra behar dugu hemen gure estudioan jartzeko, bakarra. Tonuak berdintxua dira, ez? Claro, hemen aulki zarrak baditu. Bai, 108 urte baldin badituzte horiek, gure izango da berriena. Kartzen baldin badugu behintzat. Bueno, apuntatuta, aber nola maitzen den hau, historio hau, bai. Eta beste gauzatxo batekin ere aurrera egingo dut, begira, Gasteizen sortu da jabetze eskola berri bat. Jabetze bai, baina zeinena arituko zaite pentsatzen, ez? Bueno, hemen emakumeen etxea badago, eskola feminista be bai, eta orain berri bat sortu da, aurkezpena duela egun batzuk egin zuten, eta gaur izango da lehenengo hitzordua. Euskaldunentzako jabetze eskola. Horrela, izango da, hemendikan aurrera, IAK, hau da, Izaskun Arrue Kulturguneak, UEurekin, Udako Unibertsitatearekin batera, elkarlanen ondorioz sortutako eskola berri hau, ez? Eta, hemen aurkezpenean azaltzen zuten, Euskaldunok ere badugula gure inguruan zer ezagutu eta zer hausnartu, eta horren ondorioz, sortu dela Euskaldunentzako jabetze eskola hau, dinamizatzaile dituena, duena Manes Agirre. Manes Agirre ezagutuko duzue, bertsolaria, Arabara, Aramaiokoa da bera, eta, aurkezpena egin zuten, hau izan zen urriaren 30ean, eta gaur bada lehenengo saioa. Gauza, egitarau oparoa daukate ja prestatuta, hilabete izango da, eta izena eman behar da, saio honetan parte hartzeko, eta, gaurko hitzaldiaren izenburua, honako galdera batekin. Euskaraz hitz egingo alda 2063an? Ui, ama.
Galdera, Eta hau ez zaio adimen artifizialari galdetuko. Hor, gaur izango dira, hemen izaskun arrue kulturgunean Gasteizen, Goiatz Oiartzabal Lakarra eta Mikel Irizar Entxausti. Hemen, Josune, Julen ikusi buruarekin nola, eta nik gauza bere egin dut. Hortxe biliko garela. Hortxe, luzapenean sartuta, kaso penaltitera iristen, edo bestela ja arrazko denboran partida galduta. Bai, biliko gara. Eta horretaz ez naiz jabetu. Aber zenbat urte, nik matematiketan oso txarra. Bueno, bai, etorkizuna. Etorkizuna, zara, perden dio. Amairuan hori da, 50 urte. Ia 50 urte. 50 urte barru. Bai. Bueno, gauza bat esango dizuet. Ezagite postekoa den edo ez, baina nire familian ibilbidea eta genetikaria reparatuz, hemen kontatu nizuen, 88 urterekin juntzitzaigula aurten amona. Ja, azkena. Orduan, bueno, igual izango naiz ni horrolako bilera batean. Ez dakit. Ikusiko dugu. Duela 50 urte ontzan itzaldi bat, eta han esan zuten, hau, eta beste, baina noski, hori esan alizateko 2063an, itzaldi horretara hurbildu beharko duzu, Josune? Igual hurbilduko naiz, aulkia eta guzti. Aulkia hau eskuratu noain. Bueno, pues bai, gaur gerturatuko naiz, eskola berri honetara, jabetze eskola berri honetara jungo naiz, eta aipatuko izkizuet beste gai batzuk, jungo gara hilabete, bakizuen, hemen ekartzea izuet pixkat kulturarekin, euskararekin, edo zerrekin, arabarekin batez ere harremana daukaten gaiekin, eta, aurreratzea, pues, gaur behintzat euren web horrian ja ezin da izenik eman. Ez dakit gero, saiora gerturatzeko aukera egongo den gaur bertan, hau 6etan hasiko da, 8ak arte 2 ordu, Holan esan da, askotan ez da, ezatu zai 2 ordu, hobeto batzutan ez jakitea ez da, nora zoazen. Harinagoa bada, hobeto, bueno, Josun ez kritikatu, neska. Bueno, orduan, abenduan 18an, beste mai inguru bat, kasu honetan egongo da Eneko Garzia, bera da Albina Stardusteko, bere alterregoa hori da, ezagutzen duzu, telebistan ere agertzen da, Aner Peritz bertsolaria eta Ane Lindane bakarrizketagilea izango da, eta beraiek zertaz mintzatuko dira abenduaren 18an izaskun arruen, euskaldun anizkun transgresioa euskeraz. Hori izango da mai inguruaren, eztabaida gaia, eta hori euskaldunentzako jabetze eskolaren baitan dauden hitzaldi batzuk. Gero 2025koak jungo gara aipatzen, ez gara inurrun jungau, Ja, kontatuko izuet, hola napurka-purka, zer saltza dabilen hemendik Gasteiztik eta Arabatik. 2013an izenburu hori esan eta igual oso ohikoa sonatuko du, baina entzulen artean esango dute. Epa, hitzaldi hau abanguardiako hitzaldi bada. Bai. Gaurkoa diozu, ez? 2063koa. Gaurko hitzaldia 2063... ez barkatu. Ni nahastu egiten naiz zenbakiekin, baina sutila izan naiz. Ez dakiz esan duzun eta... Ez, enaiz inorrekin sartu, Ez, baina esan duzu 2013, ez? Bai, ez, 2063 esan duzu. Emairu esan duzu. Bueno, noen esan nahi, noen zuzendu nahi, Inigo, baina jazta. Lehen Inigok oso modu polita erabilidu hau esateko esan du. Ez que sarreran arraro dago idatzita eta xuxurratu du. Gaizki. Perdón, ez que Inigo, data arraro esan duzu. Hori, esan duzu, beskat. Bai, esan nahi nuen, errepikatu berriro, Aner Peritz, Ane Lindane eta Albina Stardusten alterregoaren izena joan zait, baina beraiek... Albina Stardust da alterregoa. Eneko da bere izena. Bueno, orduan, hau ere, ondo esan dut, raro, gaizki. Raro, diferente. Beraiek partakatu duten hitzaldiaren izenburua. Euskaldun anizkun transgresioa euskaraz. Hori da. Hau, 2063an, igual izango dela gauza bat oso ohikoa. Ez, kontzeptua hauek, nahiko errex, gaur egun, nahiko narrazio abanguardiakoa esango du dela. Eta, beraz, are interesgarriagoa, ez dakite, ala iruditzen zait. Eta izlariak ere, ondo interesgarriak dira. Beraz, ze hona, Josune Belez hemen dizabala izu, zure proposamenak denak dira honak, gu ezkara gaur iritsiko
bertara, ez kakit 2063 iritsiko garen, Laister helduko da Gasteiztik datorren artista bat, Jon Basaguren jauna izango dugulako gurekin elkarrizketa akustikoetan, eta, abida, hortxare aparkatzen, aipatu eta hortxari gara bera ikusten. Aipatu beste zerbait, bera agertzen den. Loteria? Ez. Vale. €1 Adibidez, baina banatzeko, ez da? Hori bueltan aurki emango dizuet. Horrentzuken. Venga, ze ondo, Jon Basagureni hori besarkada bat, nire partez, eta disfrutatu asko. Egunaz, eta berotan, Bai, ze eguna ederra dago, baina hotza egiten du. Fresko, ez dago flosko egiteko moduan gaur, Ez. Bueno, gauza esan bizut, fresko dago Tolosan, Josune. Gasteizen hotza egiten du. Eta flosko egiteko giro oro da ona, baldin eta bero gailua martxan bali moduko zu. Uixe. Bueno, cuadrilla. Ondo ondibili, Josune. Aio. Me quiebra por dentro y se rompe como un cristal. Tu recuerdo es un vals con mis pies en el lodo. Solo me queda pensarte, reír y echar a llorar. ¿Cómo pude romper corazones de plomo? Hoy tuve miedo en el mar y me he quedado amarrado a tus raíces de oro. Me he quedado gritando allá atrás. Este diciembre arrollador y me ha dejado directo en el suelo. Temblando recuerdo aquel día me tuve que ir. Y ahora que me caen los besos por tu callejón y no sé dejar de echarte de menos. Temblando recuerdo aquel día me tuve que ir. Hoy que tus besos de plata no me dejan cicatrizar y que meterme en un bar es jodérmelo todo. Solo me queda pensarte, reír y echarme a llorar. ¿Cómo pude romper relaciones de plomo? Hoy tuve miedo en el mar y me he quedado amarrado a tus raíces de oro. Me he quedado gritando allá atrás. Hoy me ha despertado este diciembre arrollador y me ha dejado directo en el suelo, temblando. Goizeko 11:49 Luis Ferkanen Ahí atrás, miedo en el mar kantua entzuten ari ginen, eta tira, proposamen bat daukagu zuentzat. Bai, entzun dugu, aipatu dizuegu, Gasteizen antzokiko besaulkiak jarriko dituztela salgai, eta pentsatu dugu, besaulkia erosten balin badugu, etxe bat beharko dugu besaulki hori jartzeko, eta etxe bat erosten badugu, herri bat beharko dugu, etxe hori kokatzeko. Eta etxe hola historiko xamarra balin bada, are egokiago gure antzokizarreko butaka hori kokatzeko. Noski baietz, eta orduan hori, etxe hori eta etxe bat baino gehiago ere lortzen baitugu, hemen lantaldean pertsona asko garelako, agian, hobeto aterako zaigu, herri oso bat erostea. Ze iruditzen zaizue, Nafarroan herri bat erostea. Ze plan polita da. Polita bai, garestiari izan behar du, ez? Garestia izango da. Baina hau serio hori zara komentatzen? Serio hori naiz, salgai dago, Nafarroako zai herria. Ze iruditzen zaizue? Erosle zai. Ui, Julen. Bale,
1,6 milioi euroren truke, herri osoa eros dezakezu. Eta herriak badu eliza, herriak baditu baratzak, herriak baditu oiategiak, almazenak, Antzoki egiteko leko badaukagu. etxeak, elizan antzokia egin dezakegu. Bai, salgai dago. Nafarroan, 1,6 milioi euroren truke, idealistan, hau da, etxeak saltzen dituzten webgunean ere antxe topatu dezakezu, zai izena du, esan dudan bezala, eta dago Larrasoaina herritik gertu, Setoain eta Errea bitartean, eta aizu, denbora bat darama salgai, oraindik ez du inork erosi, ez dakigu eskaintzak edo ofertarik edo egon den, baina aizu, herri oso bat salgai, 1,6 milioi, agian egiten balin badugu itxulapiko.eusen edo horietako webgune batean horrelako diru bilketa bat? Akaso 1,6 beharrean, beharko ditugu 1,5 eta 80, baina bueno, egin dezakegu, izu, numetetik hasi behar da, Bai, ez da inor bizi. Jartzen du, ikusi dudanen arabera behintzat, duela 50 urte ingurur arte, badiru diela jendea bizi izan dela bertan, 70 hamarkada buelta ingurur arte. Badirela hori pentsarazten duten zantzuak jartzen du. Bale, hada 70ko hamarkadan jendea bizi zen? Badirudi baietz. Bale, baina orain ez inor bizi. Inor ez da bizi. Bueno, aizu, ni... Animaliaren batzuk biziko dira, galdetu beharko zai, ez? Pentsatzen dut. Hemen eskatu beharko zai, Pentsatzen dut, eta gu hemen ari gara txantxetan, ez, aizu, dirua dukiko bagenu agian, herri erosiko genuke, baina bueno, Eliza gora, Eliza bera, oioak gora, oioak bera, erdi txantxetan, baina honek beste arazo bat ere erakusten du, ez? Nola herriak usten joan diren azkeneko hamarkadetan egin dugun hirietarako trantsizio hori, eta orain zonalde askotan abandonatutako herriak ditugun. Gero batzuk ospea hartzen dute, mamuak daudelakoan, ez, herri fantasma bihurtzen dira eta horrelakoak, baina beste asko abandonatuta daude eta herri honekin gertatzen den bezalaxe, etxeak erortzen ari dira. Honekin zer egingo dugu? Ze, hemen bi mezu kontra jarri daude. Batetik lana dena hirietan dago, komertzioak hirietan daude, zuk zure egunerokotasunean behar dituzun zerbitzu asko, lanola medikoak eta erizainak eta farmaziak hirietan daude, baina aldi berean hirietan gazteok ezin dugu etxerik erosi eta askotan entzuten ditugu mezuak bereziki eskuindarren partetik, izu, ezin baduzu Donostien etxe bat erosi? Eske, klaro, joan herri batera bizitzera, eske Donostien etxe bat eduki nahi izatea, edo, klaro, eske keixatzen zara, Bilboko erdiguneko prezioetaz, joan, kanpoaldera. Nola zen zure auzoan bizina izateko privilegio oso elitista da, jaiozaren auzoan bizina izatea eneko goia dixit, bai. Hori erentzun genuen. Hori, orduan, prezioek bidaltzen gaituzte, edo botatzen gaituzte, periferiara eta herrietara, baina gero herrietan zerbitzu horiek ez ditugu, edo lanpostuak ez ditugu, eta lana hirietan egin behar dugu, eta orduan herriak utxik daude. Hiriak beteta, hiriak usten ari dira, ze geroz eta gazte gutxiago bizi dira, biztanle gutxiago bizi dira, turistentzako direlako hiriak, eta orduan, herriak utx, hiriak utx, zer egin behar dugu? Hiriak turistentzako eta inbersorentzat. Hori ere badala paradoxa arraro bat, ez? Norbaitek inbertitu nahi du zure eskubide beharruken etxe bizitza batean, baina erosten du kapital batek datorrena Errusiatik esaterako, ez? Gogoan dut duela 6-7 urte, Arantza Tapia sailburua egontzela horrelako euskal enpresak Errusiar merkatuan eta horrelako harrema batzuk sortzeko, orduan Errusiatzegoen Ukrainiarekin gerran, eta handik arretuta etorri ziren, jendeak Errusiar inbertsuarek ez zutela enpresa girorik edo enpresa loturarik sortu nahi, etxe bizitza erosi nahi zutela. Barezeki Donostien, eta horrekin ikaratuta etorri ziren. Hori bai, beste gauza bada, hori babesteko neurririk ez dutela hartu. Ikaratu bai, erreakziorik ez, baina bai, funts putren eskutan eta bukatu dute etxe askok, baina erabilera horiek askotan herritarren zatera izaten dira. Turismoak ikaragarrezko arazoa suposatzen du, gentrifikazioa dago Donostiako hainbat auzotan, iai auzo langiletzat genituen auzoak dagoeneko gentrifikatuta daude, hau
beste neurri batean gertatzen da beste hiri batzutan, baina Bilbok ere arazo hau bizi du erabat. Esango nuke Gasteizek gutxixiago, baina ziur hainbat gunetan ere hori bizitzen ari direla, baina inbertsore horiek ari dira jokatzen herritarren bizitza eskubidearekin. Niri esan, iragarki honek nire zalantzak sortzen dizkit, ze ondo, ez da inor bizi, herria salgai jarriko dugu, eta agian, zure lehenengo pentsakera izan deka begira, saltzen bada, jendea joango da ara bizitzea, herria bizi berrituko da, eta hau eta beste. Baina milioi bat, eta terdi horrelako zerbait, ez? 1,6 milioi euroren truke, nork erosiko du, ez herri batean etxe bat erosi nahi duen bikote batek, pentsatzen dut hau inversore batek erosiko duela, eta inversore batek erosten balin badu, zer egingo du, agian nekazal turismo, agroturismo etxe bat, eta herriak utzi jarraituko du. Ze asteburu hilabete bizpairu asteburutan norbait joatea, ez da herria bizirik egotea. Iragarkiak berak iradokitzen du, hori jartzen du, izan litekela etorkizuneko aprobetxamendu bat, zuk aipatu duzuna ez, nekazal turismo inguru bate jartzea, edo ondotik pasatzen omen da Santiago bidea, eta bertatik pasatzen ari direnentzat, ostatu bat edo jartzea izan omen liteke aprobetxamentuetako bat, hori iragarkian bertan aipatzen da beraz, hori garbi uzten du, eta herri hau, esaten ari gara, herri txikiak, hirigunetatik urruti, Iruñetik ordu erdi baino gutxi gora dago, Esan edo, distantzia ez dela beste leku batzuetarako adinakoa, baina gutxi dago, eta 1,6 milioiren truke, norbaitek hortxe sobra batzuk baldin baditu, diru sobra batzuk, eta zerbaitetan inbertitu nahi badu, Nik, honi, bigarren bueltat emango nioke hemen bigarren kafean, ze zalantza batzuk sortzen dizkit, alegia. Ez dut oso lertzen, nik enuen zai ezagutzen, hau horrela da. 1970 geratu zen nolabaite biztanlerik gabe, baina herria ikusita, herri eder askoa da, inguruak, ez dakit, bizigarria dirudi, ez dakit zer dagoen hor, zergatik, igual kasualitate sorta bat izan da, zerk egin duen, herri txikien ustutzean faktore asko daude, baina ez dakit... Aian horrengo batean, deituko dugu, imobiliariara, Burlatako imobiliaria honetara, eta galdetuko diogu. Reportai bat egin dezakegu, reportaje bat egin dezakegu. Eta beste iraganen ere ikusi izan ditut nik horrelakoak, herria salgai, eta baina egia da, askotan ikusi ditu dela, pixka bat, agian aldundi batzuek edo proiektu gisa jarrita ez, bagian, Segovian herri hau salgai 100.000 euroren gatik, eta helburua ez da diru edo etekin bat ateratzea, baizik eta benetan berriro poblatzea zonalde hori, eta orduan diru merke herria salgai duzu, eta gero hor bizitza egin behar duzula, eta agian ostatua iriki edo dana dalakoa, hau milioi batetik gora ez da horrelako proiektu bat, ez duelako edo nork erosteko aukera, baina agian deitu eta galdetuko dugu. Herriak ez dauka argindarrik. Baina ura bai? Ura bai. Ur putzua du eta manantial bat ere bai. Errepide iristen da, herritik 300 metro faltar arte. Eta gero bidea, areazko bide bat dago. Hau zolan egingo dugu, eta... Piskate, goatzeza, pelikula Las chicas están viendo, urte beti inguru estrenatu zen, eta eurak ere iristen ziren hor puntu batean errepidea bukatzen zen, eta bideskati jarraitzen zuten. Bueltatean bartzaio... Erosteko aukerari? Nik 1,6 milioi euro ez dauzkat. Nik ez da ere, 10 aldiz jetxita ere, 160.000 euro ere ez, osea, 160.000, bai. Hori da. Hori ere ez. Baina... Hemen pentsa beste gauza bat dago, eta dela Eliza ere salgai dagola, Horreagako kolegiataren parte den Eliza hau, herria erosten baduzu Eliza zurea da, eta honek ere erakusten du, hemendik urte oso gutxitara egongo den arazo bat, zenbat milaka eta milaka eraikin daude, Elizak, ermitak, kaperak, Elizarenak direnak, Eliza katolikoarenak direnak, eta Eliza katolikoak ez du dirurik orain, edo hori esaten dute behintzat, hau guztien mantenua egiteko, eta hor ze gertatuko da. Udaletxek hartu behar diote eraikin erlijioso horien mantenuari? Igual Mendizabal bat behar dugu. Desamortizazioa ingo duena eta, bueno... Hemen desamortizazio berri baten oso aldekoa den bat, Oso, no? Nik azpetiko San Agustin kulturgunea eta ura Eliza bat zen, eta gaur egungo erabilera askoz interesgarriagoa iruditzen zait. Esperi gabe. Zaik badu abantaila bat. Dela? Eliza prezioaren barruan balin badago, zu joan zaitezkela bertara bizitzera eta ibia ez ordaindu.
sistemari izkin hartzeko mekanismo txiki bat dintzat badago. Zeko amaikak ditugu, Jon Basaguren dagoeneko zain dugu eta segituan soinu probetan hasiko gara berarekin, baina bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, Oñatza Izpuru lankidea. Bertan dugu eta Oñatza Izpuru egunon. Kaixo, bigarren kafeako laguna, ni Elizara enitzake joango bizitzera, ez dakizue, baina nire kasua ez da izango hori, Eso ez batzuk ez dakigu, baina tira. Apaiz etxera igual, ez? Edo zer. Bueno, kontua da, eraikinetaz ari nintzela eta horrekin lotu nahi nuela, eta kizuenez aroztegia proiektua lekaro zen, horren aurka egin zuten zenbait herritarrek, pelotazo urbanistikoa zela irudituta, eta hainbat auziperatu izan dira, orain auziperatuekin elkartasuna komiteak egin du prentsaurrekoa eta eman du jakitera 7 lagunen kontrako epaiketa 2025ko otsailaren hastapenean hasiko dela, 20 urteko espetxe zigorra guztira eta 56.000 euroko zigor eskariari egin beharko diote aurre hauek, manifestazio deitu dute ala, manifestazio nazionala, Iruñean otsailaren batean izango da. Hala mintzatu zen, atzokoan erran edabidea, izan zelako esaten ari garen prentsaurreko ura hartzen, Aintzane Aristegi. Aroztegiko auzia momentu hauetan epaiketara bidean dago, aurreko hortzilerian deitu zakuten fiskalak 3 aldeei akordiorako deialdi batera, baina Parazio Aroztegia SL enpresak ez du akordiorik nahi izan, orduen pasatzen da auzia epaiketara zuzenean. Eta gaur goizen jakin dugu epaiketa otsailaren 3-tik 7-rako egun guzti horietan zehar izanen dela, eta bide batez gaurko prentsaurrekoa probestu dugu epaiketara begirako deialdi bat egiteko, otsailak batean Iruñan ingo den manifestazio nazionalera deitzeko herritar guztiak. Bastanen lekarozen hotela, golf zelaia eta 200 etxebizitza osatzeko egitasmoak goitibera astindu zuen bailera, bai eta beste herrialdetako jendea ere, horren adierazpide nagusia 2021 izan zen, abiatu ziren lana geldiaraztea lortu zutelako eta orain 7 pertsona auziperatu dituzte, horregatik talde kriminal bat antolatu eta bortxa delituak egozten dizkietelako. Horri beraz, akusazio larriak eta horren aurrean antolatzeko deia egin dute. Lehen kontatu dizuegu eta orain baditugu audiok, Donostiako Ibai eta Tolosako ama zaritu dituela Michelin gidak, Arzakek, Martin Berasategik, Akelarrek eta Zurmendik ere 3 izarra eutsi diete eta Donostiako Ameliak eta Errenteriako Mugaritzek ere zituzten 2 mantendu dituzte. Ama, Gorka Rico y Javier Rivero, Tolosa. Hori da amare momentu Ibai, bai Paulo Airaudo, Nicola Baron y Paulo Airaudo, Donostia, San Sebastián. Hori exe beraz, atzoko banaketak, 2025ko edizioa Michelin gidarenak sari banaketa, lehen izarra lortuko duten Gipuzkoako 2 jatetxe nabarmendu ziren, esaten ari garen moduan, Ibai eta ama eta behondeiela haiei ere. Azken aipamen batek gaur gurean izan delako, Jose Ramon Bengoetxea, Euskal Herriko Unibertsitateko errektore berria, Eba Ferreri dakizuenez modu argian irabazi ondorean, igoera handia izan du, bozketa guztietan, sektore guztietan gainera, izan du igoera hori, eta horregatik pozik mintzatuta, bere proiektua aurrera ateratzeko asmoa du dela, aldaketako gogoa sumatu duela lankide eta ikasleen artean, eta hori atzoko bozketan nabarmendu zela, edo azaleratu zela uste du. Lehia amaituta, Jose Ramon Bengoetxeak ere eskua luzatu dio, Eba Ferreiraren lantaldeari elkarlanean aritzeko errektore hautatu berriaren aburuz, deno nahi dutelako onena unibertsitatearentzat, naiz eta batzuetan, modu ezberdinetan interpretatu biderik egokiena edo onena zein den. Hori dela eta unibertsitateko kide guztiak aintzat hartuko dituztela esan du, ez dagoela pertsona edo kolektibo bat gehiago balio duena denak direla unibertsitatea. Euskararen egunarekin bat eginez, datorren abenduaren 3an izendatuko dute Jose Ramon Bengoetxea Euskal Herriko Unibertsitateko errektora eta kargua aurrerago hartuko du ofizialki. Hauxe beraz laguna kontatzeko genuena. Eskerrik asko Oñatza Izpuru, eguerdiko 12etan informazio gehiago hemen bigarren kafean. Bagoaz, doinuetatik haratago podcasta entzutera, Xalbat Altzugarairekin izan da Gartxotun zain letona, eta hause ekarri digutena. Ongi etorri entzule, doinuetatik haratago saioaren badakizue, astero hemen biltzen garela doinu berriak ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetan, telefonaren bestaldean, Xalbat Altzugarai izango dugu.
Kutixik jaialdi ederrean ezagutu nuen xal bat, eta berari luzatu diot gonbita gaurkoan gure saiora etortzeko. Beraz, entzun dezagun telefonoaren bestaldean zein doinu gomendatu nahi izan dizkigun. Iep, ni salbat naiz eta ene lehen kantu kutxuna bloin taldeko erbiak kantua izanen da, eta zegatik aukeratu dudan kantu hori, oso simpleki ustut, eta ez dakit ja taldeko kide gori pentsatu zuten, baina ustut erbiak kantuak islatzen duela gaurko gizartearen nibilmondea, eta pixko bat gizakiak erbiak girela, ezin gelitu eta edozein lekutara abian. Hala, hori ere lehen kantu kutxuna. Erbiak, lasterka erdian, lurpeko etxeko bidian erdian, iztariak lanian, denek ahmak besapilan geldian, xarearekin arrapakan, erbi guziak tarrapatan mendian, unpez apartakan, erbien bilagun sutan erbiak, lasterka erdian, lurpeko etxeko bidian erdian, iztariak lanian, denek ahmak besapilan geldian, xarearekin arrapakan, erbi guziak tarrapatan mendian, unpez apartakan, erbien bilagun sutan. Erbiak, lasterka erdian, lurpeko etxeko bidian erdian, iztariak lanian, denek ahmak besapilan geldian, xarearekin arrapakan, erbi guziak tarrapatan mendian, punpez apartakan, erbien bilagun sutan. Erbien bum, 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 erbien bum, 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 erbien bum, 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 kiri erdien bum, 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 erbien bum, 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 erbien bum, bum, erbien. Bigarren kantu kutxunena, hautatzekotan uste dut Olaia Intxarteren bat aukeratuko nuela. Egia egan ez nakien ez da zein hautatu behinan. Denak begira daudelaik kantua aukeratu dut, uste dut ez dakit niri behintzat sortzen dinan hori, barneko ez dakit mugimendu ezinegon hori sortzen dinarako kantu horrek, eta Olaiak transmititzen duen ez dakit energia gaindosi hori ongi islatzen delako kantu horretana. Isilik elitzen
sobranta falta duzuen mamia. Ferraturiko antzarek liberatu egin dituzte zure zaldiak. Deuse ez dute baino zegoxo hartu dute libertadia. Deuse ez dut baino ez dira zu berriz giltakin itxikoak dira. Badakin iaz ditzake honetan sartuko ez dara mesteko ez balitz. Bazterra mesteko ez balitz. Bazterra mesteko ez balitz. Badakin iaz ditzake honetan sartuko ez dara mesteko ez balitz. Bazterra mesteko ez balitz. Bazterra mesteko ez balitz. Badakin iaz ditzake honetan sartuko bazterra mesteko ez balitz. Bazterra mesteko ez balitz. Bazterra mesteko ez balitz. Azamunduan iragarri den emaidazu bezarka agintarien dolua hemen erne segitzen duzulako. Azkenean dualitzatia nondireki pentsatzen ari naiz. Jainko maitia egin banitu zeruetako giltzari. Azkenean duan jakingo nuke atia nori ireki. Eguzkiatean zutaz galetzia. Eguzkiatean Hirugarren kantu gisa Izaki Gardanaken amaieratek hasi abestia hautatu dut, azkenean uste dut kantu horrek anitzetan pixka bat lagundu nahuela momentu zailetan eta pixka bat egia ejan geldi egoteko eta pentsatzen hasteko kantua izan dela anitzetan erentzat, orduan hori hautatu dut hirugarren kantu gisa. Zer gutxi daukaguno, ibiltzen gara beldur gabe. Basamortu eta lugorri errenak, zeharkatu aztenak, aurkituz erantzun zailenak. Asko daukaguno, bizi gara lo egin gabe. Basamortu eta lugorri errena, zeharkatu aztenak, aurkituz erantzun zailenak.
eta laugarren kantuari doakionez, biziki zaila intzaite hautatzea, baina nola pixkaten ikasle garaien hori nostalgiko handi bat nizanez, hemendik aten eskutitza kantua hautatu dut, ostegun gauetan gazte izen Kutsikaleko taberna beti horrekin estentzutelako, hala, eta derrigorrez oroitzapen gozo horrekin gelituko nize kanto hortaz. Mil esker Xalbat eta biba nostalgia. Bagoa zentzule, hemendikaten eskutitza abestiarekin, urrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean, ondo segi, aio! Zakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz irratia sare sozialetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea.
Egunon, ongi etorri naiz irratirak. Egunon pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Badakigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkarri nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indaga, EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur aziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai handitzen ari dela gazteen artean oro har ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera goizeko 6tatik 10:00. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Goizeko 11:25 minutu, bai, desagertu gara zuenetik tartetxo batean, soinu probak egin ditugu, aritu gara Jon Basagurenekin haren gitarra, ahotsa eta beharrezko guztia behar bezala josten, eta bagara, prest, zuekin ura aurkezteko, eta Izaki Gardenaken berriena behar bezala ezagutzeko ere. Ikusten nauzu 6 urteko edo 4 urteko nahi bezala ulertu behar, etenaldiari amaiera eman dio Izaki Gardenakek. Etenaldi hori bizi izan dugu orube baten modura. Orubearen gainean egin daiteke eraiki edo bere horretan utzi. Eta Jon Basaguren eta Izaki Gardentarrek eraikitzea erabaki dute, baina espazioari ere leku eginez. Betiko espazioa zalearen gozorako, geruzetan eraikitako lana da, eta paradoxari ere leku eginez, denak hartzen du zentzu orubearen teilatupean. Disko bati izena jardakioke hasieran edo amaieran, baita sorkuntza prozesuan zehar ere. Galdetu beharko diogu Basagureni ea zer izan zen lehenago beraz, orubearen estalpea edota orubea bera. 8 kantu taldearen nortasuna, 6 urte osteko itzulera, 2025erako bira bat zain. Joan naiz kantatzen du Basagurenek, baina gurera etorri eginda eta eskertzen diogu. Bigarren eskuko loreekin bigarren kafea hartzera. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera, Jon Basaguren. Egunon. Zer modu zaude?
Ba, oso ondo, esan. Egin zei luzea, erabaki genuen ideietako batzen diskoa atera eta jazta, kantu guztiak egun batean argitaratu eta listo, eta azkenean erabaki genuen aurrerapen bat egitea irailean, eta egin zait luze diskoa argitaratu arte, 3 hilabete hauek, edo 2 hilabete eta piko hauek, baina jazta, diskoa kalean da, eta jendeak entzun dezake, eta listo. Gaur egun diskoak kaleratzen dira gero eta luzeago batzutan, ez aurrerapen kantutik diskoak bide asko egiten duen horretan. Burua uste asko ere sortzen ditu. Hainbat denbora zerbait kaleratu gabe egon da gero, hainbat denbora holtzetan egon da gero, egon gabe, egon eta gero Izaki Gardenak bezala esan nahi dugu. Pentsatzen dut itzulera hau ere badela, ez? Pixkate, zalantza, emozio eta gauza asko mugitzen dituen itzulera bat, ez? Bai, batez ere hainbeste denbora eta gero birkonektatu behar izan dut nik uste, eta oraindik beharko dut honekin, proiektu honekin, eta inertzia batzuk galduta neuzkan, eta ni naizela erabakiak hartu behar dituena, geuari gara kontzertuak kudeatzen ere bai, geure kabuz, beraz, gauza asko azken aldian, berriak direnak, zentzu askotan, eta horietara ohitzen, baina era berean hori bilatzen nuen. Itzuliko baginen Izaki Gardenakekin izan zedila, zerbait berriarekin, energia berriarekin, eta gogo berrituekin. Eta gogo eta energia hori non metatu da, non pilatu den galdetzea dagokigu. Sormen prozesuen oso zaleak gara, bigarren kafean, gaur Gartxotun zain leton ez dugu gurean, baina berare horren oso zale izaten da, eta galdetu behar dizugu, 6 urte hauetan, Izaki Gardenak bezala esango nuke, holtzetatik urrun 4 urte edo egon zaretela. Sormen prozesua noiz gertatu den, ze momentutan konzentratu den, denetarik ote dagoen? Bai, ematen du esatu duzula 6 urte egon garela disko horik argitaratu gabe, eta kantu hauek 6 urtetan zehar lantzen ibili garela, eta ez da egia. Baina egia da, denbora hori guztia behar izan dudala honetara iristeko, edo edukitzeko, izan zen nik uste iaz eduki nuela argi bide bat, zeina nahi nuen ibili, eta banekien hortik jotzeak ekarriko zidala, ez dakit berritasuna, esan dudan alen, eta kantuak jantzteko beste era bat. Eta hori topatu nuenean, horra zitzaidan berriro harra, eta juntatu ziren beste gauza batzuk ere. Eta beraz, kanturen bat eta ideiaren bat baneukan aspalditik gordeta baina batez ere aurtengo urtarriletik aurrera ekin nion egunero jartzeari, ideiak maketatu, buelta asko eman, eta beraz, irailetik ekainera edo egindako lana da batez ere, baina karo, behar duena atzetik, pegatzen joaten zaizkizun gauza horiek guztiak denboran zehar, eta hori denborak baino ezin dizu eman. Oruberen bueltan badago iruditeria bat, Oruberen bueltan baliatu dugu, espazio, geruza, kolore hori, baina sarreran esan dut galdetu behar genizula eta galdera lehen egingo dizugu. Orube hasieratik zegoen kontzeptu hori borobiltzen, bazen teiatu, ondoren gertatu da? Sekulaitzai gertatu lehenago, baina oraingo honetan izan da lehenengo neukala diskoaren izenburua eta diskoaren kontzeptua kantak eurak baino eta hitzak baino. Beraz oraingoan hori izan zen motiboetako bat, hasteko konposatzen, kontzeptu horrekin eman topo egin nuen, banekin Orube izango zela diskoa, eta beraz, guazen kantak egitera honen inguruan eta buruan izan da. Kuriosoa dirudi, ze uste dut ez dela hainoikoa sortzea prozesuetan, baina niri personalki ere gauzak egiterakoan kontzeptu hori izenburua bera batzutan bada, espazio hori sortzen duena, eta kurioso egin zein nola, agerpen horrek sortzen dizun bapatean ez, orain hemen egingo dugu, eta agerpen hori pixka bat, lehen aldiz edo gertatzen dela, ez, beraz, bada diskoa aldi berean desberdine, ze prozesu horretan topatu zenuen aitzakia bat, eta hori galetu da, nizun ez pixkat nola eragin duen, ez, sortzerako unean jakiteak, kontzeptu hau da, izenburu hau da, hemen behar du. Kontzeptu horrek berak barnebiltzen ditu diskoan azalaratu nahi nituen gauza asko,
nahi nuen disko urbanoagoa izatea, nolabait, esan nahi dut, aurreko lanetan askotan jo dugu folkera edo countryra batzuetan, amerikana estilotik edan dugu asko, dena oskolen souletik gauzatxo batzuk, eta ja nengoen pixkat nahi nuela ekarri ona gehiago, baina ona folkera jo gabe, eta pixkat nire eguneroko bizitzaren paisaia horri soinu banda moduko bat jartzea, nik neure buruan daukadana, jakina beste inork ez lioke hori jarriko, baina ez dakit, Gasteizen bizi naiz, hiri txiki batean, Euskal Herriko hiri batean, eta pixkat hor, soinu banda hori bilatu, ze soinu izan dezake inguru honek. Eta beraz hortik jo dut, hortik orube izena ere, izan daitekelako hirietan egoten diren orube horiek, oraindik eraiki gabeko lekuak, izan daiteke kanpoan ere, baina, bueno, en fin, eramaten ninduen horretara, eta bestetik orube horrek ematen zidalako askatasuna, ze ez dago teiaturik, eraiki dezakezu nahi duzuna, eta aske izatearen kontzeptua diskoan zehar beste kantu askotan agertzen da, bizia bizi eta aske bizitzen saiatu. Orubeak sortzen du, nire biztan bertan, orube fisikoak, espazio horrek, beti alako kontraesan bat, hau denok ikusten du eraiki beharreko espazioa dezela, baina hirietan eta arkitektura berrietan eta orube bat utzik uste ere bada autu politiko, estetiko bat. Ez dakit hau guzti ere buruan izan duzun eta sortzerakoan bazegoen, espazioa bete eta utzik utzi eta jolasa. Bai, de hecho, azala, diskoaren azala, orube bat da eta ez dugu eraiki. Dago karabanatxo bat, baina hortik ken daiteke, momentu batean. Beraz, bueno, badago hor poesia ere bai, karabana hori sasiek hartua dago gainera, bueno, en fin, ematen du denbora daramala, baina ez dakigun norbait bizi den hor, ez den bizi, joango den. Bueno, horrekin guztiarekin jolastea ere interesgarria iruditzen zitzaigun eta horra zalerako perfecto. Karabana hori iritsi da bertara eta zuk diozun bezala inork ez daki bertan geratuko den edo mugituko den. Ez dakit Izaki Gardenaken itzulera honek ere antzeko sentsazioak sortzen dizkizueten. Itzuli gara eta nor daki. Bai, hori da, pixkate zalarekin horrekin ere hori da jokoa, ez? Momentuz hor gaude, karabana bat gara eta bate daki. Ematen du hor geratuko dela betiko, baina argazkia atera genion karabana hori ja ez dago hor, beraz. Eta zuek hemen zabete. Ez dago oraindik hemen gabe. Sartzen zaizu azalaren azpian. Aipatu dituzuz zuk zer horrek eta kazetari bezala mesede egin diguzuz, askotan zaila da ez, diskoi abizenak jartzea, baina folketik, amerikanatik, rock klasikotik ere zerbait, soulerako keinuak eta oso berezkoa den sonido batekin aritu zarete urtetan, eta badator orube eta jendeak pentsatzen du lehenengo zalantza, baina betiko Izaki Gardenak izango da, denbora eta gero aldatu da zerbait. Sonido diseinatzerakoan, ze influentzia izan dute azken urteek? Eta bereziki azken urteetan ere aritu zarete, pasadenarekin, liberekin, sintetizagailuen inguruan erosut diskonek badituela, ez zertzela da batzuk akaso lehen topatzen ez zirenak. Egon da eragin bat urte hauetako ekoizpenetan ere deskubritutakotik edo? Bai, claro, asko ikasi dut, etengabe ikastea gustatzen zait eta esperimentatzea, eta pasadena horretarako izan da sekulako gailua, ez dakit kantatzen ere desberdin ibili naiz, pasadenan erabakiak lideek eta biok hartzen ditugu eta bion artean konposatzen dugu, orduan ikusten duzu beste gauza batzuk ere deskubritzen dituzu igual longi doakizkizunak zuri, eta bai, eta gero horrez gain orube kontzeptua buruan edukita horrek ekarri du jartzea horrelako muga batzuk, kontzienteak geure buruei, ez erortzeko inertzietan eta egiten duzulako ideia bat zer den Izaki Gardenak eta zer ez, eta askotan ez dena bateria bere asgarria eta gelditzen zaituena edo mantentzen zaituena leku batean, eta nahi genuen beste leku batzuetara ea iristen ginen, ea ze soinu aurkituko genuen hortik, baldin eta
kenduko bagenitu igual gitarra akustiko garbiak disko guztian zehar, eta utxune horiek beste era batera bete, hor sartu daitezke sintetizadoreak. Libek ere egin du sekulako lan adibidez, egin beharrean jamon edo farfisa edo horrelako soinu klasikoagoekin, organo soinu klasikoagoekin, hori ezin zen erabili. Gutxi gora bera, jarri dizkiogu mugak geure buruei, hori ezin da. Edo gitarra elektriko overdrive batekin horrela klasikoa, rockean telecaster bat, pixka bat distorsionatua, rock soinu hori ere ezin zen erabili. Beraz, jarri dizkiogu muga batzuk beste alde batetik edateko eta beste soinu bat ekartzeko kantuei, eta horrela kantuak ere beste era batera eraiki dira. Interesgarria hori ere, batzutan zer nahi baino, zer nahi ez den edo zer baztertu nahi den horrek bidea egiten du eta espazioa sortzen du, ez? Eta dut bidea hori izan duzuela, hemendik ez, ea nora heltzen garen edo, ez? Bai, hori da. Eta horrek eraman gaitu, jotzen asko, ez dakit, 80ko hamarkadara jo nuen, halako batean, esan nuen, hemen dago, hori, soinu hori. Itoizen soinua izan daiteke, baina izan daiteke asko Ingalaterrako soinu hori, The Cure, Joy Division eta The Smiths eduki ditugu buruan. Orain gaur egun Dublingo talde bat, Fontaines DC adibidez, ari dena oso interesgarriak egiten soinu aldetik, eta joan gara horrelako gauzetatik edaten gehiago, eta ikusten nola ematen zion gure musikari, eta niri asko gustatu zitzaidan, hasi nintzenean gauza horiek erabiltzen, aparte asko divertitzen hasi nintzelako berriz musikarekin, eta hori izan zen autopista bat irekitzea bezala, eta hortik jo nuen. Emozionalki nolako izan da, ipatu duzu divertitzen hasi zinela, urte desente, Izaki Gardenak bezala konposatu gabe, esango nuke zure ibilbidean ere pixkat zentral edo oinarrizko izan den proiektu bat, eta batean hilabete batzuetatik ona gertatzen hasi da, ez dakit, hor, barrenak ere nolabait mugitu behar dute, pentsatzen dut. Bai, hasieran esan duana, oso divertigarria, aurkitu nuenean bideo hori eta horrera baki nuen gainera reservatu nuen estudioa, eta plana egina nuen, pixka bat nondik jo ere banekien, eta zen, hori, ideiak lantzen hasi, kantuak maketatzen hasi, eta hasieran oso ondo, eta gero hor beti egoten da momentu bat, ez duzuna ikusten, kantu batzuk hasten zara zakarretara botatzen, eta bilatzen besteren bat, eta hitzek ez dituzu lotzen kantuekin, eta berriz ere hasi, eta hor egoten da, aste batzuk egoten dira oso gogorrak, baina, banekien. Hori gertatuko zela, eta beraz pixkat, horren esperoan bezala, aber noiz heltzen den hilabete txungo hori, edo aste txungo horiek, eta pasatuko ditugu horiek ere, horreko diskoetan ere pasatu izan ditut, eta azkenean emaitza hor geratzen da. Bada horre errusiar mendi bat edo gora bera emozional bat, ez? Non kantua pasatzen den batean zure bizitzako kanturik onena izatetik zaborretara edo zaborretarako tentaziora, ez? Zein zaten da terapia egoera horietan, hilabete horietan? Akaso esperientziak berak ere ematen dizu pixkat dena lausotzeko aukera, baina? Bai, gero gertatu zait aserretzen nintzela asko nire buruarekin, ze banekien zer gertatuko zen, eta banekien nola eragingo zidan, eta banekien guztia, baina ere gertatu eta eragiten zidan. Eta hor, hasten zara zeure buruarekin aserretzen, igual aurrekoetan etzitzaidan gertatzen hau, baina oraingoan izan da gehiago frustrazio moduko bat, badakit hau gertatuko dela, badakit itxaron behar dudala, pixka totzago igual bihar goizean berrartu ideia eta ikusi, ze gaur ez nago, baina hala ere, hor sartzen zara zurrunbilan, oraindik ez dut lortu beste pauso hori, pixkat hotzago edo kanpotikago bezala begiratu ere, eta gauzak lasaiago hartzearena. Uste duzu lor daitekela edo inerentea da? Nahi nuke, benetan, nire osasun emozionalagatik eta ingurukoenarengatik nahi nuke noizbait lortu erlazio sanoago bat musikarekin eta sortze prozesuarekin. Baina, esan dituzuna, Jon, neurri batean, bada zure buruari ere, zure buru atak estuago batean jartzea. Hasteko daukazu orube, kontzeptua. Ja badakizu horren bueltan edo aritu behar duzula. Gero da, esan duzuna, instrumentu batzuk edo soinu batzuk, deskartatzen zoaz. Hor, bidea estutzen doan nolabait, baina gero momentu batean zuka epatu duzu, autopista bat zabaldu zitzaizula. Beraz, bada ez, bide oso gora beratxua. Bai, eske,
Ja, ematen du kontra jarria dela, ez? Baina niretzako bide estua bestea zen. Ja, egin dudana berriz egitea horrek ematen zian rabia bat eta ez nuen aguantatzen. Osea, horregatik ez dut diskorik egin. Nahi nuen beste zerbait egin. Orduan, ikusi nuenean zer topatua nuela motibatzen zidana eta hori izan zen horrelako arnas bat hartzea bezala eta benga, bai, Izaki Gardenak izan daiteke beste gauza hau ere eta igual disko bat baino gehiago ere egin ditzakete rollo honekin, beraz, bueno, ez dakit izan zen arnas berri bat hartzea. Durangoko azoka gertu da, diskoak kaleratu eta kaleratu gabiltza, bigarren kafera liburuak iritsi dabiltza, eta oraintxe postariak ekarri berri dugu oparitxo bat, Julian Goikotxeak irikiko du, eta gero ikusiko du nori dagokion liburu irakurtzea Durangorako. Zer izango ote da. Bai, hori ere... Zuen izena daude, Ez, nire izena ez dago. Bueno, Goiuriren arraro xamar idatzita dago aspaldi. Sus argitaletxeak Goiuriren izena arraro xamar dago idatzita. Playback, Miren Amoriza. Playbacka, claro, es que... Horrela bizi gara, Jon, egunero liburuak eta diskoak iristen dira, ona? Invidia punto bat ematen dira. Bai. Eta musikari buruzko liburuak, ze playback musika kontzeptua da, ez? Bai, ez dakit Miren Amorizak ze kontzeptu daraman liburu honetan egia esan, baina bai, playback ala da, bai. Hemendikat, Txenoa, Zutagar, lokaleko maromoak... Bueno. Musika. Lehen aritu gara Josune Belez de Mendizabalekin pentsatzen 2063an, zer gertatzen zen 2063an? Euskaraz ea hitz egingo ote dugun hitzaldi bat egingo dutela horren ingura. Aritu gara proiektatzen ea gai izango ote ginen 2063an, hor txibiliko gara, Julen, Jon, zu eta irurok... Luzapenean lehen ere esan dugu. 15 hilabetetako mugan mugitzen gara, irurok ere hor txibiliko gara, ea iritsiko ote ginen, baina arintzen lehen pentsatzen akaso orduan bai galdetu beharko diogula, antopatzen bagara Jon Basagorenia izu Jon da, lortu zenuen sorkuntza prozesuaren frustrazio hori nola baite gainditzea, eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Ikusiko dugu, bai. Aizu lehen kantu bat eskatu behar dizugu, 16 minutu geratzen dira Eguerdiko 12etarako, konte guzu zein izango den eskainiko diguzun lehena, Jon. Joko dut, Zauriei miazka, diskoko bigarren aurrerapena izan zen, eta, ez dakit, zoze gehiago kontatu... Nahi baduzu, hori ja, sortzaileak aukeratzen du? Beira, oso txirrindularitza zalea naiz, eta hitzonen estribilloak izan zen... Jo, eske justo beste kantu batzuena ez dakit noiz sortu nuen zehazki zer, edo baina hau izan zen Euskal Herriko itzulian nola erori ziren Binego eta bar. Hortik hartutako ideia da. Gero ez du ematen, osea, kanta ez da horren ingurukoa, baina estribilloko hitzoiek hortik doaz. Nagizu gaur goizean Goiurik esan digu aizue. Inoiz aipatu... Ez esan gero sarraskian itzen dugu inguruan. Orain bai, Julen, konturatzen naiz uztaila honetan turraren kontakizunera gonbidatu behar dugula Jon Basagura. Horixe izan da lehenango iziko. Gure xelebrekeriak ere hauek dira. Oso sozialak, oso kulturetak magazin bat egiten dugu hemen egunero, baina gero uztailan jartzen gara naizen Zurriolako egunean turra kontatzen, eta zoritxarrez, Binegoren txakalaldia kontatzen horren moturren. Gonbidatuen zerrendarrako bat gehiago badaukagu. Bai, ni superprest. Bai, nogentarrak ere Alex Irazu eta konpainia animatzen zaizki urtero, eta galdera bat abestiera joan horretik. Ja, hola jarri garela. Binego edo Pogatxar zalea den... Basaguren. Pasatxan da inezakezu. Ebenepul. Egia da, Julen, Ebenepul badela... Izaki Gardenak imaginario kolore horretatik gertuago dagoen ziklista bat. Bai. Irabazten du, baina galdu ere egiten du. Bai. Romantikoagoa da. Eta erorikoetan ere protagonista izan dagoa dugu. Bai. Jon Basaguren zoaz gune akustikora.
bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Izaki Gardenakeko Jon Basaguren prest dugu, kamera enfokatuko dugu, eta entzuleok, streaming bitartez ere ikusten gaitu zuen ontzat, hortxe gara prest, eta orain bai, Jon Basaguren nahi duzunean. Ez dugu luzaro iraungo Ta zauriei miazka Eman dugu gaua gure eroriko Irudiak aztertzen buruan etengabe salbatuko dugu alagun mundutik aukera jada egina da orain heldu eskutik gorroto dugun guztia eskura dago iztiarentzat ezer ere ez da zauriei miazka Eman dugu gaua gure eroriko Irudiak aztertzen buruan etengabe Eta obsesio Batuketez gain zerbait ez aldugu izan nahi Lehen galdu egiten goaz izuturi Ta ez gaude nahi dugun tokian Baina balda nahi dugun tokirik Hementxe Jon Basagurenen, Izaki Gardenaken lehenengo kantua, lasai gitarra utzi eta gure entrevista akustiko gunera hurbilduko zaigu segituan, eta jarraituko dugu, azken 10 minutu hauetan, lehen aipatu dugu, ziklismoa eta erorikoak izpide izan ditugula gaur goizean, eta hau guztia aztertzeko sarraskia daukagu bigarren kafean. Sarraskia. Sarraskia tartean, abestien letrak aztertzen ditugu, eta horren inguruko galderak egiten ditugu. Eta lehenengo galdera, ipatu duzu txirrindularitza zalea zarela, eta disko entzutera ari nintzela, zauriei miazka abestian entzun dugu, gure erorikoan irudiak aztertzen, buruan etengabe, jausi bitarteanen esaten duzu, ez deus hau 1000 izango da erorketa, gauerdian goibel dantzan erori ezin den jauzi, hau da, erorketen kontzeptu hau, behin eta berriz agertzen da diskoan, hori da txirrindularitza zalea zarelako? Zauriei miazkan adibidez bai, hortik hartu nuen pixkate zera, ideia hori edo irudi hori, baina besteak da gehiago
ez dakit, ni iruditzen zait behintzat, gizartearen edo mendebaldeko kultura honen eta zibilizazio, kakotxen arteko horren dekadentzia modukoa edo iruditzen zait, ari garela poliki edo ezain poliki erortzen eta erori bitarteko kantatze hori, ez? Gertatzen zitzaidan ari nintzela kantak sortzen eta letrak sortzen eta era berean ikusten dituzu zure gelatxo horretatik kanpo gertatzen diren gauza guztiak, esaten zuzari naiz ni hemen musika edo kanta berriak sortzen, Izaki Gardenaken kanta berriak sortzen kanpoan dagoenarekin, eta pixkat hortik doa, diskoko hitz asko hortik doaz. Dekadentzia aipatu duzu eta kanta batean aipatzen duzu, kanta hauek lore sortak dira bide bazterrean, eta gero beste batean, bigarren eskuko loreak, 8 bakartuak loreak ez dira izaten dekadentziaren erakusle, baina egian bigarren eskuko loreak bai izan daitezkela, ez da, edo lore sortak politiak, baina lore sortak bide bazterrean balin badaude, agian ez dakit, buelta eman diozu kontzeptu hori izan da helburuetako bat? Bai, hor argilunak beti ez, bilatu, ez dakit, gustatzen zait, irudi horiek asko gustatzen zaizkit, eta bide bazterretako loreek ere beti egin izan didate, ez dakit, gidatzen zoaz, eta ikusten dituzu hor lore batzuk, eta ostras, loreak dira, baina, wow, ze pasatu da, eta gero daukatzean, hori, azaleko karabanaren abezala, honek ere daukatzean historio bat, hasialtzarena imaginatzen, eta ze gertatu den hor, eta bigarren eskuko loreak ere, badu hor beste irakurketa bat, eta egon altzara pentsatzen bigarren eskuko lore batzuek zer esan nahi duten, edo zer esan dezaketen. Galdera gehiago. Eta ez gaude nahi dugun tokian, baina alda nahi dugun tokirik, edo leku bat izate bat egiazkoa gehiegi eskatzen alda. Orube kontzeptuaz aritu gara, eni galdetu nahi nizun, ea daukazun tokirik, kutxunik, bertan oso toki oso zure leku sentitzen duzunik? Segurazki nire etxea, baina da ere toki fisiko bat baino, toki mental bat, eta gero inguruan sortzen ditugun gure leku hoiek, esan nahi dut inguruko jendearekin, eta goxo sentitzen zaren guneak, momentuak, edo lagun artea, eta edukitzea horrelako goxo sentiarazten zaituzten gauza hoiek, edo leku hoiek eta pertsona hoiek, horrek salbatzen nauni, behintzat. Orduan, pixkate hoiei ere omenaldi bat. Zoragarri, sarraskia gaindituta. Azken zalantzarik, 6 minutu eskaz, 5 minutu eguerriko amabietarako, segituan bigarren kantu bat eskatuko digu Jon Basagureni, baina agurtu aurretik Izaki Gardenak diskoa atera du, eta Izaki Gardenak holtzetara dator. Urtarrilean izango zarete Endaian, Abadiñon, Bilbon, Atarrabian, Gasteizen, Donostian, eta nordaki hurrengo asteetan ere data gehiago bilduko dira. Nolako izango da zuzeneko hori? Betiko Izaki Gardenak, badago zerbait nabarmentzeko edo ze topatuko du ikusleak? Ez dakit, ari gara lantzen ja, eta nahi genuke giro bat ere berezia sortu argiekin eta horretan ari gara, ea ze ateratzen den, ea zer gustatzen zaigun, pixkat girotzeko gure zuzenekoak, taldea ere montatua dugu, diskoa grabatu dugunok izango gara, Joseba Balestena, Joseba Belenoar gitarretan, Dani Arrizabala baterian, Libe Kortazar teklatuetan eta hotxetan, eta gero diskoa grabatu duen Danilo Foronda ezingo da basuan egon, eta Aitorra Agirre sartu da, Duluz talde gasteiztarreko kidea ere badena, eta horrari gara, bostok soinu ondo prestatzen, eta batez ere, gure prozesuak behintzat horrela izaten dira, batez ere musikari eta entzuten denari ematen diogu sekulako garrantzia, eta horrari gara sekulako lana egiten, eta gero etorriko dira besteak, ea nola jantzten dugun zuzeneko hori. Ni Donostiarako zer gertuta dauzkat. Dauzkazu dagoeneko jo. Otsaiaren 15an, intxorrondun. Tira, nik esperantza daukate urtarian 17irako bueltan egoteko, baina Endaian ez palin bada, datak badaude eta aukera izango dugu. Izaki Gardenak ikusteko. Bigarren kantu bat eskatuko dizugu, Jon, konta iguzu zein den labur-labur. Hain zuzen ere, bigarren eskuko loreak, hitz egin dugun hori. Diskoa izten duena, eta ez dakit hau izan zen
egin nizkion 1000 maketa kantu honi, bateria desberdinak probatu, ritmo desberdinekin, soinu desberdinekin, eta ez gintuen konbentzitzen batek ere, eta halako batean Libek entzun ninduen jotzen nik bakarrik, gitarra akustikoarekin, eta esan zidan, eske horrela da. Hor dago. Hori da polita, bestea ja ez. Orduan, erabaki genuen biluztea, gero Josebak sartu zituen gitarra marabillosoak, diskoko gitarra akustikoa ere Josebak jo zuen, eta bueno, sortu zen hor, toma oso eder bat, eta hori jantzi genuen ahots batzuekin, eta listo. Zoaz gure sete akustikora, entzuleok, hementxe Jon Basagurenekin, segituan entzungo ditugu, aipaturiko bigarren eskuko loreak. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, Jon Basaguren, Izaki Gardenak bigarren eskuko loreak kamarak ere prest ditugu, mikrofonoak irekita, Jon nahi duzunean. Egarri diren ibaiak bezala agian guganda dena izan naizela pentsatu nahi nuke senti zerbait falta dela aldentzean bigarren eskuko lorea otxo bakartuak luzaro iraunezan lehorta ilun kontuz gorden induzun izan naizela pentsatu nahi nuke izan naizela pentsatu aldentzean bigarren eskuko lorea otxo bakartuak luzaro iraunezan lehorta ilun kontuz gorden induzun luzaro iraunezan lehorta ilun kontuz gorden induzun Eskerrik asko, Jon Basaguren eta nahi duzun arte. Keep calm and bigarren kafea.